guztioi luza ditzagun egunak aurrerantzean eta jaso dezagun bizkarrera beste saio berri bat. Arratsaldeon, bizipotza galdu gabe aurrera goaz garenak garelako naizen elkartea eta bere kantu eta bideoklip berria ezagutuko ditugu ikus dezadan. Eta gaur iluntzeko 10:00 hasiko da ETV baten Harri Herri saio berria. 28 harri jasotzaile eta 4 talde buru gurekin dira gaur Laurak Luis Mari Telleria, Izeta bigarrena Joseba Ostolaza eta Zelai bigarrena. Biba Harri Herri! Hau da, kuadrilla elkartuko zaigun hemen, hau da, harripila. Izugarria. Sekulako harrika izango dugu gaur hemen. Bai. Guk ere jasoko dugu harria? Ea, ba, bai, goazen. Prest? Bai. Zenbat kilo jasoko zenituzke gora? Akaso ilargian 300 kolkora. Zure herriko plazan egizu aproba. Nire karga jasota nahikoa izango da. Zilindroa kubiko edo borobila. Igual denak batera hau arroa pila. Lurrazpian sartuko zaizu orkatila. Biba zuek guztion plaza izan dadila. Zuen plaza delako, gure plaza delako, denon plaza delako, eguraldira arte, biba gu eta biba zuek! Martxoaren 31 ospatuko da transgenero ikusgarritasunaren nazioarteko eguna eta EITBek elkarteen lanari ikusgarritasuna eta errekonozimendua eman nahi dizkie ekin aniztasuna kanpainaren bidez. Eta gaur bizipozari esker Naizen elkartea gehiago ezagutuko dugu. Naizen elkartea Euskal Herriko transgazteek eta euren familiek osatzen dute. Gaur egun 300 familia daude afiliatuta eta gurekin da Naizen elkarteko arduraduna Bea Seber. Kaixo, Bea. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Ikusi zue? Bai, oso korporatiboa etorri zara. Oso ongi. Bea, nola eta zergatik sortu zen Naizen elkartea? Begira, Naizen elkartea sortu zen 2015 urtean Krisalis Euskal Herria izenarekin. Basegon estatu mailan 2013tik Krisalis elkartea, lehendabizikoa izan zena familiak elkartzen, eta, momentu batean, ziren 8 familia ego Euskal Herrikoak, eta esan zuten, sortuko dugu ordezkaritza. Gero, lanean ikusi genuen, guk hemen egiten genuela lan, eta zeukala zentzurik, igual, estatuko elkarte batean egotea, eta independizatu egin ginen, eta Naizen izena hartu. Beraz, 8 familia horietako bat zuena zen, ez da? Horrela, ezagutu zenuen Naizen elkartea? Begira, martxoan sortu zen, martxoaren 8an, eta niz hartu nintzen apirilan, orduan 9. izan nintzen. Bai, nik ezagutu nuen, garai horretan leku batetik besteran milelako informazio bila, nire alaba zena uste nuenari, zer gertatzen zitzaiolako, eta nuen ulertzen zer, medikura joan, eskolara joan, elkartetara joan, inork ezian erantzunik emoten, eta familia batekin sartu nintzen harremanetan, eta berak azaldu zian bera, elkartu gara hainbat familia, eta hau da gertatzen zaizuena. Eta, sorionez, horria ikusi nuen bide bat, eta, dana konpontzen hasi zen. Ama gisa hasiera haiek ez ziren errazak izango? Ez, batez ere, ikusten dozuelako zehozer, eta asko aldatu dira gauzak, pentsa duela 8 urte, nitzako transexualitate hitza lotuta zegoen, helduekin, enuen pentsagarri ikusten hori 5 urteko, edo 4, 3, aurre batengan, orduan ez nuen ulertzen zer gertatzen zen, eta inork ez zidan erantzunik emoten. Orduan, zailtasuna hor dago, eta gero, behin jakinda ere, beldur asko dituzu,
lotza, goratzen dut, lotza ematen ziala, esaten zianean, ama, esan, bueno, ez tan eska, mutila da, okertuen gara, eta pentsatzen non, soratuta nahola pentsatuko dute, ez dakiz zer, bueno, beldur asko, gertatuko zaio, oso gogorra da. Nik uste dut gaur egun asko aldatu dela, zorionez, asko geratzen da oraindik, baina 8 urte hauetan aurrera pasu handiak eman ditugu. Alde batetik gurasoak daude, beste alde batetik seme-alabak, zuen seme-alabak 5 urte besterik ez zituen. Adinaren arabera, prozesua bera ere desberdina izaten da? Bueno, prozesu guztiak ezberdina dira, pertsona bakoitzaren arabera, baina egia da, pubertaroaren garapena izan ostean edo lehenago, transizio hori edo transito hori egiteak markatzen duela asko, ez? Adina dela eta ikusten dugu, haurtzaroan guk landu aldugula familiarekin eta eskolarekin, eta testuinguru hori babes esparru bihurtuta aurra ondo ongo dela, eta gehienetan holanda. Baina ze gertatzen da pubertaroan, nerabezaroan, hor adinoietan, beste faktore batzuk sartzen direla, ez? Eta horregatik indugu bideoklipa horren inguruan bat da, gorputzaren garapena, gorputzaren aldaketa, zelan bizi hori, beste bat da, nire berdinak, lagunak, ze garrantzi hartzen duen testuinguruak, familiatik kanpo, eta hirugarrena, eta ara bideoklipa, maitasuna. Maitasuna, ligoteoa, kontatu, ez kontatu, zelan kontatu, baztertuko naute, orduan zailagoa izaten da adin hori. Ikusten ari gara orain, lehendabiziko belaunaldia txikitatik, transitoa egin da, 3-4 urtekin, orain nerabezarora iritsi dela, asko hobeto, ez? Gero eta hobeto iristen dira, gero eta gehiago, ez denak, baina, ez dira lehengo historia dramatikoak behintzat. Maitasuna aipatu duzu, aldagelak esate baterako, transitoa egiten ari direnen oztopoak, ez da, bat baino gehiago izaten dira. Bai, begira, transitoa egiten denean, ja, adin, 17 urtekin zuk baldin, eukialdozu ja motxila bat, nolabait, haurtzaro guztian zehar, ezenun ulertzen, zergaitik, ezin egona zegoen hor, eta askotan ezin diote ez da hitzik jarri, askotan esaten dizute, ni banekien zio zer gertatzen zela, baina ez nuen ulertzen zer, ez nekien zer, orduan askotan izten dira adin horretara sufrimendu batekin, eta orduan, hainbat oztopo dituzte egunerokoan, eta gainera sufrimendu hori, baina naiz eta dana ondo joan, nire semearen kasua izan daitekena, ez? Txikitatik dana ondo, testuingurua oso, ez dakito, denen babesa, ez dakize, beti, bere bizitzan, beti eukiko ditu bigatazka puntu horiek, ez? Ligatzerakoan kontatu ez kontatu, ze erantzun jasoko duen, eta aldagelak. Berak egiten du kirola talde batean, eta kanpora doazenean adibidez, beste taldekoek ez dut ezagutzen. Eta berak ez du ilusik agertu nahi. Eta hori gertatuko zaio beti, gimnasio batera joan, bi gauza horiek kudeatu beharko dituzte beti. Eta, aparte, beti jakitea, zuzarela gutxiengo bat gizartean, eta gizartearen zati batek ez zaituela onartzen, ez da existitzen zarela ez du onartzen, eta horrek ere, nolabait, violentzia moduko bat ezartzen du eta horrekin bizitzea ere, ikasi behar dute holan bizitzen. Eta egoera hori aurre egiteko nahi zen elkarteak zea aholku ematen dizkio gazteari edo familiari? Hain tarte txikian ezin laburtu ez, baina gu beti azpimarratu nahi dugu hori, norberaren autoestima landu behar dela, eta hori da, oso erreza esatea, eta zaila da, bizigaren, une historikoan bizigaren gizartean, eta jakinda, justo nerabezaroan denek eduki dugula, gatazka hori gure gorputzarekin, gure itxurarekin, gainera gutxiengo batean baldin bazaude, arau horretatik kanpo baldin bazaude, bare zailagoa, baina gu beti zailatzen gara, asteburu pasak egiten ditugunean ere, tailerrak horren inguruan egiten, gazteekin, autoestima, gorputza, erotika, hori lantzeko. Eta gainera, sortzen dugunez, euren arteko sare bat edo, euren artean ere konpartitu aldituzte halako gauzak, eta zuzelan egiten duzu onelakoetan, eta hau eta bestea, hori garrantzitsua da, euren artean sarea eukitea. Sarea eta erreferenteak, aurrentzat eta etorkizunekoentzat, pentsa 2015an 8 familia elkartu ziren hasieran, eta gaur egun 300 baino gehiago zarete.
erreferenteak ere sortzen ari dira, ari zarete, ez da? Bai, eta askoz gehiago pasadirenak elkartetik, eta orain ja helduak izan da, bueno, hor daude ez, edo beste batzuk gerturatu direla informazio eske, eta gero erabaki dutela, bueno, elkarte batean sartzea ez doala euren ikuspuntuarekin, baina, bueno, esan dut horrez gain, askoz gehiago daudela, eta badago ezberdintasun bat gaina denboraen zehar gero eta gehiago eman dena izan dela, gaur egun ja badaudela baliabideak aurrera egiteko, badaude lortu ditugu protokoloak, lortu ditugu legeak, lortu dugu testu inguru bat, zeinen pentsagarria da hau, eta gainera ulertzeko baliabideak ditugu, orduan, bueno, erresa da. Gure helburua izango litzateke desagertzea, beharrez izatea, eta, bueno, zentzu horretan, bueno, gerturatzen dira familiak, batzuetan urte askoren ondoren, eta beste batzuetan berehala ikusita eta lagundu nahiean. Hor ere aldea ikusi da urte hauek pasala. Martxoaren 31an trans ikusgarritasunaren nazioarteko eguna ospatuko da. Zen mezu zabaldu nahiko zenuke, horren atarian? Bueno, begira, bideoklipean agertzen den mezua ez, nik ez dut hitz egingo gazteen edo helduen ahotsetik, hemen daude gero euren ahotsa agertzeko, baina bai aurre txikien izenean, nire semea, eta beste familien ordezkari bezala, eta hor esatea, hor daude, ikus ditzagun, eta gorputz okerrik ez dago, gorputz guztia direla zoragarriak, eta eurena bebai, eta pentsagarri eta maitagarri egin ditzagun. Bizipozari esker, atera duzu abesti berri hau, zer da naizen elkartearentzat bizipoza? Begira, halako egoera baten aurrean zaudenean, ama bezala esaten dut, batean begira aldatzen zaizu eta anistasuna beste modu batean ikusten hasten zara. Orduan, bizipozan elkartu gara, errealitate ezberdinak bizi ditugun hainbat familia dana haurtzaroaren inguruan, eta guretzako da, anistasunaren isla hain zuzen ere, eta bizipozaren lelo hain da polita, mundua guztiontzat izan barko luke, gure filosofiarekin bat datorrela guztiz, hor topatu ditugu lagunak, topatu dugu esparru seguru bat, topatu dugu babesa, eta irribarreak bizipoza. Bea Seber, mila esker bisitan etortzeagatik eta azalpen hauek emateagatik, orain protagonista gehiago datoz, beraz lekua egiteko eskatuko dizugu. Eskerrik asko benetan. Zuei, mila esker. Eta bai, egia da, 3 lagun agurtu behar ditugu. Jarraian, 3 bizipenek dute abiapuntu berdintsua, baina 3 ibilbidea oso desberdina izan da. Gurekin dira Markel, Oian eta Mei. Zatoz ilekiz kurzatu. Kaixo, Arratzaldo. Hirukote ongi etorri. Bueno, Markel, Oian eta Mei. Markel, zurekin hasiko gara. Arratzaldo ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik. Noiz jabetu zinen zu etzenuela gizarteak ezarritako definizioarekin bat egiten? Ni duela 2 urte horrela hasi nintzen gauzak pentsatzen ongi. Eta leheno gurasoei neska bat gustatzen zitzaidala esan nien. Eta gero ja hasi nintziren galderak nire amak esaten zidan, baina seguru zaude neska zaudela, ze berak ere nik uste ikusten zitula gauzak. Eta gero hasi nintzen hori ja ongi pentsatzen. Eta esan nien ja ni mutil bat nintzela. Eta nola izan zen zure prozesua gurasoekin hitz egin zenuen, gero nola zabaldu zenuen berria edo, nori esan zen nion? Lehen pertsona izan zen lagun bat, zen nire oso laguna, eta nik nituen pentsamenduak negoen nahiko raiatuta eta esan nion, eta berak esan zidan nahi bauzu, hasiko nahitzu mutil bezala tratatzen, pronombre maskulinoekin taula, eta hortik ikusi nun hori zela niri gertatzen ez zitzaidana, gero ja gurasoei kontatu nien, eta gutxinaka eskolan lagunei familiari kontatu nien, eta horrelako izan zen. Eta nola hartu zintuen inguruak? Egia esan, nire inguru guztiak oso ongi hartu zuen berria. Lagunak, familia, nire 80 urteko aitonak baitak, eta ez nuen problemarik izan. Eta zure trantsizio prozesua nolakoa izaten ari da? Egia esan oso erreza izaten ari da, ze gurasoak beti hor daude nirekin laguntzen, arreba baita, familia, eta beti gutxinaka pausoka ematen, eta oso polita izaten ari da. Eta momentu honetan nola sentitzen zara, Markel? Ni oso pozik, egia esan. Dena
egoera oso ona da, lagunekin, familiakin eta klasean baita, eta ni oso pozik nago. Oso, ongi, Oian, zure historia ere pixkatxo bat ezagutuko dugu. Oian, zuzen bat urterekin jabetu zinen? 15 urte betetzear nituela jabetu nintzen, txigora bera, eta orduntxe izan zen. Eta nola jabetzen da bat, edo ze sentitu zenuen momentu horretan, edo aspaldi zetorren gauza bat zen? Sentitzen nuen, izan zen, kuarentena ondoren ila moztu nuen eta hola, eta hasi nintzen ondartzara ez joaten, eta hola, arraro sentitzen bezala, eta orduan abendu aldera edola kontatu nion lagun bati, eta hortik esan zian amarekin hitz egiteko, eta kontatu nion. Amari ordea, esan zenion, denbora pixka bat nahi zenuela, ez da? Bai, izan zen, askatzen nuen ja neukana barrutik, eta esan nion, begira, mutila naiz, ez nago oso ziur, ez dakit nola azaldu, orduan denbora bat hartukoet, baina zuk ja badakizu hori, eta geroxago esan nion, bira mutila naiz eta hasi nahi dut transiziarekin. Eta denbora bitarte hortan, edo zuk behar izan zenuen denbora hortan, hor zer gertatu zen? Ez zerbait gertatu bat zen? Bai, lagun bati kontatu nion ez aurretik, berak esaten zian, hori Markelek esan duen bezala pronombre maskulinoekin eta hola, eta oso eroso sentitzen nintzen, eta gero lagunekin eta hola, ez dakitenekin desberdin tratatzen nindutenez, sentitzen nintzen hor pixkat entzerratuta bezala, eta esan nuen, esan egin behar diot amari, ze mutila naiz. Zure ingurukoek orokorrean nola hartu zuten? Orokorrean denak oso ondo hartu zuten, hasieran kontatu nionez amari, gero gurasoek jakin zuten, nire arrebak ere, eta oso ondo, eta gero ja lagunei hasi nintzen kontatzen, udaran zehar, eta hola, mezu bat bidali nien WhatsAppetik batzuei, eta hola, eta denek oso ondo hartu zuten, egia esan da. Oian, zuk diozu, zure gurasoei orain zuk zure motxila pasatu diezula, ze esan nahi duzu horrekin? Bai, ze azken finean zuk ja gaia pixkat zuk sentitzen duzuna, ja digeriten duzu eta dakazun motxila guzti hori zuk bakarrik daramazuna denbora guztian hor bueltaka buruan, azkenan kontatzen diezunean zuk ja kontatu duzu, libre gelditu zara eta orain agian bera irakate ardura bat bezala. Eta zu nola daramazu transizioa? Oso ondo egia esan da, ze nire gurasoen onarpenari esker pausu guztiak oso erreseman ditut, beraien laguntza, naizenen laguntzarekin ere, eta oso gustora. Zure lehen erabakia izena aldatzea izan zen, zergatik zen hori zuretzat hain garrantzitsua? Bai, udaran edola erabaki nuen izena aldatzea, izena erabaki nuen, zein izen, eta ja gurasoi esan nien, eta izena aldatzea erabaki nuen, ze agian definitzen zaituena bezala da, eta aldaketa hori behar nuen besteak ikusteko ni mutila nintzala edo. Oian, beste aldaketa bat hormonazio prozesua da, ez da? Ez da erraza izango? Ez, azkenean hormona bat agian alteratu egiten zaitu edola, eta egia esan da oso ondo junda dena, baina aldaketak somatzen dira, agian batzutan zaude histerikoago edola, baina berez aldaketa guztiekin oso gustora, eta hoxe. Beraz, nola sentitzen zara gaur egun hartu dituzun erabaki guzti hoien ondoren, aldaketa guzti hoien ondoren? Nire ustez prozesua izan da oso ona, momentu txarrak badaude, egia da, baina oso ondo junda dena, orduan hartu dituen erabaki guztiekin oso gustora nago, eta harro. Mei, zure historia ere ezagutu nahi dugu. Zure kasua ez da xamurra? Kontatuko diguzu nola hasi zen guztia, zu noiz jabetu zinen? Bai, ni txikian nintzenetik, agian ez nuen ardura sentitu nor nintzen definitzeko, baina gero 11-12 urterekin izan zen eskola aldatu nuenean, eta han bullyinga jasan nuen momentua, eta hor ilea moztu egin behar izan nuen, nire arropa ere aldatu behar nuen, eta txikitan agian nire gurasoek ez zizkidaten nola egin behar nituen gauzak esan, eta nik ia luzan enkan, gonak jazten nituen, eta horri izan zen 12 urterekin edola. Etxekoek asko lagundu zizuten, zuk diozu gainera, amak berak ere esan zizula, zuri, ez da?
nire amak esan zidan, berak bazekila zeo zer, ze ni txikitan, ia luzea nuen, nuelako eta hola, ez zitzaiola arraro egiten ze hau, eta orduan izan zen, gaizki zaude zergatik, hau da, eta galdetu zian justo honengatik, eta esan nion, bai, hau da. Etxean ongi hartu zaituzte, hala ere prozesua zaila izan da, ezta? Etxetik kanpo gauzak ez direlako hain errexak izan esan duzun bezala. Bai, hori da, nik bullyinga jaso nuelako, azkenean beldurra nuen kanporatze hori, eta zer esango zuten nire lagunek edo etxean bertan zer esango zuten, eta orduan izan zen amari esan niola, ama, beldurra dakaten mendik kanpo esateko, ze ikusten baditut nire klaseko lagunak edola, hainbeste gauza pasa ondoren zer esango diate. Eta, pixkanaka esaten hasi nintzen, eta orduan izan zen, ikusi nuenean, ezela gauza txarra eta hori. Zure trantsizio prozesua luzea, nekeza izan da, kontatuko diguzu zergatik? Bai. Ni hasi nintzenean, 2017an esan nuen etxetik kanpo, eta orduan medikuaren gana joan nintzen, eta 2 urte itxaron behar izan dituen hormonak lortzeko, 2 urte ez, baina esaten zidatenan 2 urte itxaron behar nituela. Eta orduan izan zen psikiatra, psikologo askorekin hitz egin behar izan nuela, eta azkenean Transit Barcelonako klinikara joan nintzen eta hormonak lortu nituen. Mei, ikusten dugu nola Markel eta Oian zu baino pixkatxo bat gaztexeagoak diren, ezta? Eta diferentzia handia dago, beraien eta zure artean. Bai, urte gutxitan azkenean gauza asko aldatu ditugu, eta orain usteet hobeto daudela gauzak. Bakuntza bat egitea erabaki zenuen, erabakia zaila izan zen? Biek bakuntza egin nituen, eta erabakia zaila izan zen, ze nik benetan pentsatu behar nuen, izan behar nuen gauza bat izan zen, ze enekin nik neregatik egiten nuen, ala gizartearen gatik egiten nuen. Eta iraun ziren 2 urte edola pentsatzen, eta azkenean 2021 batean ebakuntza horiek egitea pentsatu nuen. Depresio ere izan zenuen, azken finean horratzean motxila asko daude, ezta? Hori da, bai. Txikidanik bullyinga jasan, gero ere trantsizioan nire barruan euki eta ezin kanporatu, eta azkenean motxila horrek pixu asko hartzen du eta esan arte hor daramazu. Zer modu zaude orain? Orain asko zaudeto, duela urte terdi edola hobeto nago eta usteet nire bizitzako lehenaldia dela olako ondo nagoela. Así que, Zuei hiruei, esate baterako Markel, naizen elkarteak asko lagundu dizue. Orain zuek ere laguntzen diezue besteei? Nik, adibidez, nire kasuan saiatzen naiz beak hitzaldi bat edo horrelako gauzaren bat proposatzen didanean egitea. Ze nik uste erreferente horiek oso importanteak direla gure kasuan dauden pertsonentzako, beraz ni beti proposatzen didanean zerbait beti baietz esaten dut. Eta zuek izan dituzue erreferenteak, Oian? Nik lagunak eta hola ere izan ditut transak direnak, eta gainera gero ere internet bidez ezagutza dituzu erreferenteak, eta oso ondo dago, eta gero naizenen ere ezagutza dituzu erreferente diren pertsonak. Eta horrek asko laguntzen du, ezta? Bai. Goazen orain Amaia Agirreren gana. Amaia Agirre, arratsaldeon, gaur bizipozari esker, naizen gehiago ezagutzen ari gara, ze 3 gazte etorri direna gainera gure gana. Zuk ezagutzen zenuen naizen elkartea, Amaia? Bai, ezagutzen dut naizen elkartea, eta bertako kide diren 3-4 ere adiskide ditut, bai bertso mundukoak eta baita ikasle ditudan pare bat ume ere. Justu horrexe ditu daukazuen Oian ere, bertsoari eskerrak ezagutu nuen holtza batean.
Eta oporretara joten gehan kanpinean ere, han badago beste ume trans bat baita ere. Eta hauei entzuten ari nintzen pentsatzen ez, askotan pentsatzen degula irekiak eta aurrerakoiak ez garela, eta iruditzen zaidala diskursoa dugula nahiko garatua, baina gero aldiro sartzen dugula hanka. Eta ni behintzat saiatzen naiz ikasgeletan ikaslei familia ereduak ez ezik, gorputz eta errealitate anitzak erakusten ez da. Eta dena dago, ez dakit, ni azken aldian kezkatu xamar nabil, dena dago bitartasun edo binarismoan oinarrituta, hasi sabel barruan gaudenetik, euskaltzaindiako izendegia, arropa edo jostailu den antolaketa, nortasun agiria dena ez. Eta nire ikasle askorentzat ezinezkoa da mutila ludun bat edo neska zakildun bat. Eta kantuan oso argi adierazten du Ekaitz Goikoetxeak ez, pentsa ezina naizela nola pentsa dezakezu. Umei eta helduei gizarteari oro har esango nuke pentsaraz eta ikustarazi egin behar zaiola, eta lastima dala bietan arazi ez, atzizki hori erantsi beharra, norberak bere aurrera bidea eta hausnarketa propioa egin beharko lukeelako. Amaia Agirre, eskerrik asko kantua, aipatu du Amaia Agirrek ikus dezadan kantua. Mei, zer moduz kantua, gustatu zaizu? Nik egia esan denbora guztian dakat jarrita, jazten naizenean, dutxara noanean, eta dakat buruan bueltaka denbora guztian. Gainera, Markel, esate baterako zu bintza, parte hartu duzu grabazioan, ez da? Zer moduz? Niretzat esperientzia oso polita izan zen, nire baita musikaren mundua eta hola maite dut. Eta estudian egotea eta nola grabatzen zen ikustea, niretzat oso esperientzia polita izan zen. Zuk ere zer daukazu burutik kendu ezin da, oian? Bai, ona etorri baino lehen hor dutxatzen taula, jarri dut eta burutik kendu gabe. Bai, badauka holako indar bat, ez da? Badauka, goza ezagun pixka bat. Ekaitz Goikoetxearen hitzei kainakaik eta Inigo Etxezarretak jarri die ahotsa, hauxe da ikus dezadan abestia. Pentsa ezina naizela, nola esan dezakezu, pentsagarri izango naiz, pentsatzen badezu. Zatoz ilekispun, zatoz beltzaran, isiune hauek ulerritzadan, etorkizuna ez da iragan, Espainiak lehorankak dardaran, azkenik ez duen azken boladan, gauako paritu digun baladan, Ilnazazu zure begiradan, ikusten hauzula ikus dezadan. Ze polita kantua. Hombre, parrandelako balio du. Parrandelako balio du. Protagonista bat izango dugu sartzeko, esan bezala musika Xabi Zabalarena da, hitzak Ekaitz Goikoetxearenak, eta ahotsetan bi artista handi Inigo Etxezarreta eta Kainakai, gurekin da Kainakai. Zatoz ilekispun, zatoz Kaixo, nola iritzitza izun proposamena, parte hartzeko proposamena? Bueno, Leire Elizegi jarri zen kontaktuan nirekin, imeiletik, eta bota zidan proposamena, eta ia zan ilusioan egin zidan. Eta segituan baiezkoa? Bai, egia zan bai, jo me animo a todo. Eta zer bultzatu zintuen baietz esatera? Uste dut oso ekintza garrantzitsua dela, uste dut ni berez naizela nahiko ekintzailea eta musikaren bitartez uste dut gauzak nahiko aldatu daitezkela, eta behar dela, eta, beste zeo zer egiteko ezberdina dena, ni bai animatzen naiz. Zuk kantu hau egin aurretik, ezagutzen zenuen Naizen elkartea, bizipoza? Beitu, ni Naizen elkartea ezagutzen nuen, ze grabatu nuen bideoklip bat, Ipuinik ederrena, dela emakumeen egunerako grabatu nuen bideoklip bat, eta mehi etorri zen. Eta, emakume ezberdinak agertzen direnez, bai nahi nuen agertzea emakume trans bat, eta Naizenekin jarri nintzen kontaktuan, eta mehi etorri zen, eta elkar ezagutu genuen. Kai, orain gontan zuk argi utzi nahi izan duzu, nahiz eta zuk jartzen duzun ahotsa, zuk abesten duzun, ez zarela zu protagonista. Claro, hemen protagonista dira haiek, noski baietz,
Ze, bueno, azken finean, ni ahots bat jartzen dut nire txuleria, hori beti dela garrantzitsua, baina mezua da indartzuena eta batez ere zuek egunero egiten duzuena eta daukazuen indar guztia. Eta nolako izan da bideoklipa eta bestia grabatzeko lan prozesua? Bueno, egia zen, oso polita izan zen, Markel egon zen bertan. Lehenik eta behin Zabalak bidali zigun letrak, eta letrak melodiak barkatu, eta entzun genuen eretzean, eta oso polita zela iruditu zitzaidan, probatu genuenea oso altuegia edo basuegia zen, eta gero ja estudioan izan zen guztia, nahiko improvisatuta. Bertan ja batu genuen letra, melodiarekin, ahotsak egin, erabaki nork egiten zuen zer, eta Inigorekin oso ondo, bai. Lehenengo aldia Inigo Etxezarretarekin? Bai. Eta zer moduz zuen bien ahotsak? Nire ustez, nahiko berezi geratzen da. Uste dute bi ahotsak politak direla, nire bai, Inigorena noski. Eta, fusio ezberdina eta errepikatuko nukeena, ETS-eko Inigo aipatzen ari gara gaur berak ezin izan du hemen izan, baina bideotxo bat bidali digu, ikus dezagun Inigo Etxezarreta. Haiek badakite, baina berriz ere gogoratzea niretzat oso garrantzitsua izan dela eta plazerra eta ohorea horrelako ekimen batean parte hartu izana. Eta besterik gabe, nire konturatu naizela oso garrantzitsua dela biztaratzea askotan ikusten ez dugun edo fijatzen ez garen errealidadea. Eta besterik gabe, besarka handi bat, Iratxe, Kaitz, Leire eta atzean zaudeten guztioi, eta laster arte. Zoragarri, eskerrik asko mezuagatik, Inigo. Kai, zer moduz kanta entzun zenuenean, jabein dena amaituta eta prestegoenean? Jope, nire ustez dauka energia asko, da superdantzagarria, oso polita, eta bai, entzun dezakezu nahi duzun orduan, jartzen duzula dutxan, edo ateratzeko, oso polita. Bai. Zu gaztea zara, erreferentea zara, eta zu ere horrelako kantu batean ikustea askorentzat garrantzitsua izango da. Bai, uste dut oso garrantzitsua dela, holako abestiak egitea, askotan ez, musikaren bitartez mezuak botatzen dira, eta garrantzitsua da errealitate ezberdinak bertan egotea, bai, errepresentatzeko. Zezken finean, igual helduagoak garenok, landu dezakegu hori beste modu batean, baina batez ere gazteentzat erreferente bat izatea oso garrantzitsua da. Eta musikaren bitartez asko kontsumitzen dugu, así que bai, hori uste dut. Musikak badu funtzio sozial hori, ez da? Bai. Nik badut bai funtzio sozial hori nire musikan, badakizue, ni emakume feminista naizen modutik, badakizue nire musika, beti oinarri feminista daukala, naiz eta aldarrikatzailea ez izan, baina, uste dute mundua oraindik eraldatu behar dugula, daudela gauza asko hor daudela, eta lehen esan du ez dakit nola ditzen den, Amaia Agirrek. Bai, hori, baina, hori, badiru duela, gauzak daudela superondo, baina ez, egon behar gara oraindik gauzak errepikatzen, gauzak aldatzen, eta aurrera egiteko. Aizu irukotea, zui zer iruditzen zaizue Inigo Etxezarreta ETS-ekoa eta Kainakai bezalako artistak, zuen abestiari ahotsa jartzea, Markel? Nik uste dut oso garrantzitsua dela, ze haiek baita badute jende pila bat jarraitzen dutena, eta hori dakarrela baita jende askok nahizen elkartea eta beste elkarteak baita ezagutaraztea. Beraz, nik uste dut oso garrantzitsua dela hori. Oian, zuek entzun duzu, baina zuen lagunei ere entzun horaziko zenieten abestia, ez da? Nik asko zietera gutxi, baina orain jarringo diet eta osatuko dugu batera. Mei, zuk beraz ezagutzen zen nuen, Kai, aurreko beste proiektu hartatik, ez? Zuri ere ilusio egingo zitu bera horretateak? Kainakai bezalako artista batek honako ikusgarritasuna ematea, oso gauza importantea da. Kai, hau ez da bere zure musika estiloa, zurregetoia egiten duzu? Ja, total, ja. Baina, ni eskigia zan ez naiz izten. Niri gustatzen zait musika orokorrean eta genero berriak probatzea, bai. Gustatzen zaita, uste dut oso polit geratu dela.
Bai, ez dauka autotunerik, ez da ezer abestia, baina oie, palante oso polita geratu da. Bueno, Ekaitz Goikoetxea bera ere ez dago hemen, baina badaukagu bideo bat, batez ere Markelekin hizketan ikusten zaituztegun hori, ikusi, Ekaitz eta Markel. Izena duena bada, eta bazenari, badenari, beti izan denari, bazegokion, izendatzea, izatea, izen ere. Hazi ginen eta hazi gara. Eta hasi zarete. Ikusten duzu. Ikusten zaitut. Aize, aizen aizen. Naizenetan, naizen. Festas. Zoragarri, eta Amaia Agirre berriz ere zuregana goaz, lehen aipatu dituzu Ekaitz Goikoetxearen hitza, ikus dezadan kantua entzun dugu, zure gustatu zaizu? Bai, kriston indarra daka, egia da, hola, ez dait, motibatu zaitu edo jeikiarazi edo ez, eta justu kantuaren esaldi batek dio ez, ikusten nauzula ikus dezadan, ez da netzako eharra da. Nik askotan jarri deten gai bat eta formulazio ezberdinekin, baina bada esaldi bat niri asko gustatzen zaidana, eta da, ez da nire gorputza zure begirada baizik. Eta nik ikaslei gauza bera esaten diet, 11 urtekoen aurrean aritzen naiz, egunero, eta esaten diet, bada garaia euren genitalak ez gorde eta ez ikusteko aleginetan ari diren adin hortan daudena, eta esaten diet, ea galdetu ote duten edo hausnartu ote duten inoiz zeari garen eraikitzen, ez, alegia. Jai orduko hankatartean dugun horren arabera selkatzen eta izendatzen gaituzte, mutil edo neska, A edo B, baina gero gure bizitzan zein leku izan behar dugun erabakitzen duen organo hori da bizitza osoan ezkutuan eramatera derrigortzen edo behartzen gaituztena, ez da, orduan esaten ez, nola posible hori ez? Zure izen eta izan hori markatzen duena, beste begitkara hankatarteak erabakitzen duena, ez? Zuk nola irakurri, zuk nola bistaratu, zuk nola irakurri, gero ezin baduzu bistaratu, ez da? Eta ikaslei eta nire buruari ere askotan egiten diodan ariketa da, ez? Erantzunik ez badaukazu ere, galdera ikur bat piztu ezazu gutxienez zure baitan. Amaia Agirre, mila esker gurekin izatearren gaur ere, eta ongi bukatu astea. Eta zuei ere eskerrak eman berdizkizuegu eta agurtu egin bar zaituztegu, Markel, Oian, Mai eta Kai, eskerrik asko etortzeagatik, zuen historia kontatzeagatik, eta ea bestia entzuten den, eta izu parrandarako balio du, ea horrengo udan entzuten den. Bai, noski, eta zuek hobeto ikusteko ere bai ikusten zaituztegulako, eskerrik asko. Nahi duzuen arte, UEMA Euskal Udalerria Euskaldunen mankomunitateak 100 udalerriren langa gainditu du, asteburu honetan ospakizunetan izan dira, eta bertan zen Joseba, hola garai, haupa Joseba. Esanekoa izan eta bakea. UEMA Udalerri Euskaldunen mankomunitateak 100 herriko langa gainditu du, eta hori ospatzeko gaur ekitaldi berezi antolatu dute Azpeitiko Soreasu antzokian. Horren bertze urtez Euskararen alde egindako lanagatik omenduko dituzte udalerriak besta giroan. UEMA da Udalerri Euskaldunen mankomunitatea, osatzen dugu Euskaldunak garen udalerriak eta tartan arnazguneak ere bai. Eta, hasieretako helburutako bat, 1991an UEMA sortu zanean, izan zen, udalen funtzionamentu euskeraz bermatu alizatea, poliki urratxe desente eman dira, eta, baduzko beste helburu batzuk ere, arnazgunen da Udalerri Euskaldunen zaintza, babesa, eta, euskera bizi berritzeko politika ausartak sustatzea. Eta gaurko ekitaldia berezia da, ibilbide horretan, 100 udalerritako langa gainditzea, gauza handia delakoz. Bai, esan oso, egun potoloa da, giltzarri izango da UEMaren bidean ere, egun unkigarri izango da guretzat, 100 udalerrien langa hori gainditzea, nik uste dut ematen diola, UEMari benetan duen pixuaren isla dela, eta aurrera jarraitzeko ere indarra ematen digula. Garrantzitsua Euskal Herri Euskaldun baten alde, UEMak horren bertze urtez egin duen lana. Gaur hona heldu bagara lan asko egindalakon da. 32 urtetan hainbat lan eginda UEMan. Eta gaur ere horren adierazgarri da. Eta horren postu egiten gaitu. Festa giro bat eta reivindikazio egun bape bai. Urpeko erreka bat bezala iritsi zinen gugana. Mendez mende, mendiz mendi, balez bale, belez bele bidea eginez.
airezko katedral bat bezala, ahoz-aho, gogoz-gogo eraikia. Oinda bat udalerri esan da kopuru handia da, baina nabarmenduko nuke 305.000 biztanle direla, nolabait euskaraz funtzionatzea, euskaraz aritzea eta euskaraz izatea posible den Euskal Herriko eremu horretan, ezta? Guretzako UEMA trakzio indarra handi bat da, etorkizunean nahiko genuken Euskal Herri euskaldun horretarantza, ezta? Orduan, egunero euskaraz funtzionatzea, aritzea eta izatea dela erakuste hori, oso garrantzitsua da. UEMak saretzen ditu eta elkartzen ditu euskara bizien dauden herrietako ordezkariak. Eta nik uste dut gaurko ekitaldi honek eta UEMak berak batez ere adierazten dute 100 piku herriren edo udalerriren konpromisoa euskararen erabilera sustatzeko eta euskaraz bizi ahal izateko. Udalerririk euskaldunak dira, euskaraz bizitzeko aukerak bermatzen dituzten guneak. Horien izaera oso garrantzitsua da euskararen eta euskaliztunen trenkotasuna mantentzeko, hizkuntzaren gaitasunean aurrera egiteko eta hizkuntzaren erabilera sustatzeko. Hemendik aurrera handia dago egiteko, baina gaurko bezalako muskuluak ze garrantzitsua diren, ez da Euskal Herri euskaldun baten alde, eman beharreko bideo horretan ze ederra den gaurko bezalako egunak izatea. Bai, nik uste dut aste hau bereziki garrantzitsua izan dela, hizkuntzaren ikuspegitik informazio asko eta gauza asko gertatu direlako, eta aukera ematen du nondik gatozen begiratzeko eta gogoan hartzeko, eta horretan oinarri hartu eta indarrak hartzeko aurrera begira. Esaidazu nola. 100 bat herri UEMan, 100 bat eta gehiago izango direnak, Izango dira. Hori zaindu ditzagun, herri horiek eta beste guztiak ere bai. Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote. Haupa, Bidal, gaurko gaia ere oso mamitsua da, emango ditugu pistak, zein dira pistak? Bai, 3 pistak beti bezala, joango gara, eta lehenengo sartuko gara mundu horretan pistatan, eta izango dugu ohikoa dela, arazoa ohikoa dela, arazo bat izango dugu, ohikoa. Baina, ohikoa izan arren, argi dagoena da gauze bat. Soluzio ere padeukala, posible da soluzioa sortzea. Hori garrantzitsua da. Hori da, eta hirugarrena izango da, tabua tagozela, beti bere inguru horretan, horrik hirurak. Bidal, esan duzu ohikoa dela eta soluzioa daukala, baina tabu ere badela, orduan pentsatzen dugu askok sufritzen dutela agian isilean? Hori da, Zer da? Hori da. Begiratu, ikusten dugu sarri-sarri etortzen direla. Eta zer izango da, besterik ez da izango, esaten dagoena normalen jenteak ulertzen dio horrelako disfunzio esaten dana, baina disfunzioa zertara, disfunzio hor erekzioaren inguruan eta. Besterik ez da, esaten dana, gure inguruan eta hori disfunzioa, azango kaltegarritasunak zutatzerakoan. Hori da, zutitzearen disfuntzioa da gaurko gaia, Bidal. Ohikoa dela esan dugu, tabua ere bai, soluzioa daukala ere bai, eta horixe da garbi utzi nahiko genukena. Datu batzuk emango ditugu. Datu batzuk, 40 eta 70 urte arteko taldean gizonen erdiak sufritzen du, eta 25 urtetik aurrera ere 120. Esan dugu oso ohikoa dela. Ohikoa dela. Hala ere, Bidal, zure kontsultara asko hurbildu izan dira? Laguntza eskatuz? Eta sarriten etortzen direna, esan duzune maialen, bigarren zati zinte garrantzizkoa. Etortzen dira, baina ez dute, tabu dalez, ez dute laguntza eskatzen. Zer da gertatzen dana? Normal ikusten izin du, azkenengo 10 urteetan guk batez ere gure konsultan, sarriten horrelako berezitasun bat bezala heltzen ziren. Baina batez ere, ikusten gindun sarriten ez bakarrik ez dala ez zen geixoa. Torten zan beti bere bikotea, sarriten komentatzen zelango arazoa daukan. Bat. Eta bigarrena, ikusi gindun, azelako soluzioa agertu zan momentu baten. Zen izan zan, zango dugu gero, komentatuko dugu hori pastilla urdintxa. Betiko, pastilla hori urdintxo hor dagona, ezaguna dagona, eta hori torten ziren jentia, hori soluzioa bile. Hori eskatzera eta kito? Eskatu, besterik ez, kito, hor gitxi, komentatu ezer, eta tabua dalez, pastilla eskatu eta besterik ez. Horrik izango dira. Gero joan gara, horrela, zen medikoak egin behar dugune da, beste eus bat, kontrako egin. Kaldetu, ikertu, jakin zer gertatzen dan, eta horretarako behar dugu, hartu emanaperarekin. Bidal, noiz dago zutitzearen disfuntzioa? Begiratu, esango unke normalean gertzen dela, batez be,
Ikusiko dugu, igual ariketarekin. Gozen. Ongi, bai. Begiratu. Bai, horrela bat ulertuko dugu, Bai. Zu pentsatu, batez be zer gertatzen da. Momentu baten, badeukagu hori arazori, batez be, esaten dana da, normalean ikusiko dugule, ezin dala, posible dala, esan dugune. Hor, intentsatzen gara, baina ezin dugu. Ezin da. Demagun hori odola dela, ez da, Bidal? Hori da. Hemen daukagune da. Eta ezin du iritsi. Hori, hor daukagune da odola. Horretik kolore berez ipiniko gorria gure ere, horretarako. Eta odola daukagu hor, esaten dana, gure sakilaren barruan. Eta orduen hori odola, hor ez da iristen. Esaten dana, ez da sortzen. Eta sortzen danean batzutan, sabi, zer da gertatzen dala? Sortzen dala, bai, erekziorei, baina azkar desagertzen da. Ez da mantentzen. Ez da mantentzen, bigarren arazoa. Eta hirugarren arazoa zin izango litzateke. Ezin dala inondik eta inora estimulua heldu. Guk odolarekin gabizamen, bai odola martxan ifinteko. Eta hori odola, esaten dana, batez be, bere lana betetzeko, hor, sakile horretan, behar duguna estimuloak. Gogoa ere eduki behar da. Hori da, hori izango dugu. Eta sartuko gara dinamika horretan. Eta orduen deukagu, alde batetik, ez bakarrik ez dela heltzen, beste alde batetik, bombiak, gure bihotzak. Azalduko dugu zer gertatzen zaion? Hori da, begiratu. Momentu horretan daukagune da, ezin dalez hori gertatu, ezin dalaz bete, esaten dugune da, gure bombia, gure bihotzak, ez dekola inondik eta inora horretan bere lana betetzerik. Zergaiti, bai bihotzak ez dauko galogiko inderrik, edo bai, esan dugune, arazo dauelako gure arteriak, sanetan, ez dala sortzen hori. Eta sarriten, naiz eta estimuluak, bai, naiz eta desioa, naiz eta estitazioa, egon, ez da sortzen, ez da heltzen momentu horretan, nervi horretatik, estimulo horretara. Eta agindu hori garunak ematen dira, ez da? Claro, sabi. Orduen daukagune da gauze bat argita garbi. Izango da, estimulaziko da beti garunetik joango da pizkanaka beruz, helduko da gure bizkerra zurrera, eta bizkerra zurretik azkenengo pausoa izango da heltzea nora, helduko da gure sakilara. Baina heltzen da kablea, esaten dana, esango nuke gure nerbioa, baina estimulorik ez badeukagu ez da sortzen. Eta horrek eingo duena da ez bakarrik muskul horretan esaten diena hori prestipini, batez bez ikusi izango du beti holako arteriatan, gure sanetan bere lana betetzeko. Bidal, gehiago ulertzeko eta gehiago jakiteko Gonzalo Ronsoro espezialista batekin izan da. Ander, zer da disfuntzio erektila? Disfuntzio erektila da, harreman sexualak izateko beharrezkoa den sakilaren gogortasun falta, hau da gogortasun hori lortzen ez denean, edo naizta gogortasun hori lortu, harreman sexualak bukatu baino lehenago gogortasuna galtzen denean. Tabu bat da? Nik uste, baiet. Gizonezko askok beraien gizontasun hau minduta ikuste dute, lotzatuta ikuste dute beraien burua, autoestima falta dakate. Impotentzia adin zehatz baten agertzen da? Ez du adin zehatz bat. Klasifikatu egiten dugu normalean disfuntzio erektila bi multzotan. Funtsezkoa organikoa denean, kasu honetan, pazientea diabetikoa, hipertentzua, kolesterola, obesitatea baldin badaka, erretzaia bada, arazo organiko bat duenean, eta bestetik, funtsezkoa psikologikoa denean. Kasu honetan, paziente prototipoa guztiz diferentea da. Paziente gazte bat izaten da normalean, harreman sexual gutxi izan dituena, esperientza gutxirekin, eta urduritasun horrek eragiten du erekzio falta izatea. Eta Ander, honek ze soluzioneko? Tratamentua klasifika daitezke farmakologikoak eta ez farmakologikoak. Ez farmakologikoen barruan badauzkagu utzponpak edo bombas de vacío. Farmakologiaren barruan ohikoenak dira pastillak. Pastillak hartzeko zailtasunak baldin badituzte? Egin daitekena da aerosol bat hartu edo uretran sakilan barruan jartzen den krematxu bat. Badago beste azkeneko farmako bat, dela injekzio bat jartzea sakilaren barnean, eta baldin eta utzponpak edo tratamentu farmakologiko hauek guztiak ez dutenan funtzionatzen, gelditzen zaigun alternatiba da ebakuntza kirurgiko bat egitea.
Horren barruan dakaguz protesi maleableak eta protesiak 3 konponentekoak. Maleableak dira sakilan barruan jartzen diren 2 zilindro eta pazientak egiten duena da sakila igo edo jaitzi. 3 konponenteena erekzioa kasutan askoz naturalagoa da. Alde batetik dakagu reservorioa, dala tripa barruan doan ur pilotatxo bat, bestetik daukagu bomba, eskrotoan barruan doana, eta berriro ere 2 ur zilindro sakilan barrutik. Orduan, pazientak erekzioan izan nahi duenean sakatu egiten du eskrotoan duen bomba horri, reservorioko ura mugitu egiten da zilindroetara, eta hor lortzen da erekzioa. Bidal, orduan disfuntzioa dagoenean, arazo fisikoak egon daitezke edo mentalak? Arazo fisikoekin hasiko gara? Hori da, Zerrendatuko ditugu? begiratu, esan dugune, arazo fisiko zeintzuk izango dira, ikusi dugun hori kate horretan, joango gara beko parterat, esan dugune zer da gertatzen dana. Gure estimuluak azkenengo kablean nerbiodotik espada heltzen, nerbio dauelako minduta, ero sarratuta momentu horretan. Horri izango dugu guretzako garrantzizkoanak beti sarriten komentatzen direnak, zer esango dire, batez da alkohola sortzen duenak. Eta gero beste baskularrak izango dire betikoak, esaten dugune, bihotzeko arazoak, esan dugune hor komentatzen ongranean, kolesterola, loditasuna, tentzioa, tabakorrie, Hori dira fisikoak. Horri fisikoak. Eta mentalak, Bidal? Orduen joango gara goruz, esan dugune horri izango litzateke batez bet dauzena momentu horretan hor azken pausoa, eta igoten dugu goruz eta dekogu mentalak nahi dugun guztiak hasiko gara batez be goiko aldetik eta desio espada sortzen sarriten zer da gertatzen dana. Zatena, Parkinsonan oso klasikoa da, dopamina liberatzen da, dopamina zer da desioa batez be. Orduen ez daukagu, beste bat, holako dementziak, joaten gara beruz, depresioa, erosein trastorno, ansietatea, beste guztiak ordeukagu urdinburuan. Etortik jaitzen dugu, beruz, eta nateko guz. Baina Bidal, kontua da, mezu positibo bat zabaldu nahi dugula, ze medikoaren gana joan ezkero, tratamendua daude. Gehienentzat behintzat. Maialen, eta batez ben nortzuk, esan dugune, horri peste arazo, esaten dena, zentzunezko garunetakoak ez dugu izango, baina baita ere, esan dugune, horri baskularra tirenak, ze sarriten ikusten dugu, zerrez arazo baskularra tratamentuarekin beste gaizo batzutan bezala tratamentu ordekagu, medikazioaren parte. Eta medikazioa da sildenafil, ez da? Hori da, hori. Eta datua da, sildenafilarekin tratatzen den pazienten 98% arte gustora dagoela, emaitzekin konforme. Hori, etor deukagu zeraten idu horrek. Hori da Viagra, ez da? Hori, etor baskularra, elemento baskularran sortzen du bere lana. Baina ez bakarri berak, badeukagu beste tratamentu baskularra eta gozenakor, deukagune jentea tensiorako, bihotzerako, horretarako laguntzen duela. Baina garrantzizkoa zer da, sarrite medikoena joaten bagara, beti posible dala, horren bitartez, ikustea ia beste arazori padeukagu esan dugun helen. Ero bihotzean, ero gure zirkulazio arazoan. Hori da bizitza salbatzea. Ez bakarri gaixotasuna, bizitza ere zabaltzea. Oso ongi, Bidal, mila esker, asko ikasi dugu. Ez horregaitik. Eta nik uste dut mezua garrantzitsua zela. Oso ongi, Bidal, eskerrik asko. Esker, Bidal. Eta orain agurtu ditzagun gure gaurko 4 gonbidatuak. Luis Mari Tellería, Joseba Ostolaza, Izeta eta Zelai, arratsaldeon. Arratsaldeon laukote. Arratsaldeon. Hori. Bueno, gaur hasiko da Arri saio berezia Euskal Telebistan, Arri jasotzaileak izango dira protagonista, audientzia bizkar gainera igoko dugu. Bai, tope. Hala ginen egingo txu. Aizue, eta zuek zuen eskamutilak entrenatu dituzue, eta zuek entrenatu altzarete telebistan izarren moduan ongi ateratzeko? Gu hortan hori gabe azaldetik. Gu entrenatu gabe. Denetarako presa bete beraz. Aizue, benetan asko eskertzen dizuegu gaur zuen bisita, oso gustora pasako dugu urrengo ordu betea zuekin, iragarkiak eta berehala Arri saioko 4 taldeburuak gurekin. Eta hemen txegara berriz ere arratsaldeon, ez gaude bakarrik hemen dugulako gure Lasaoko
trengidaria, esango dugu, geltokek egin behar ditugu. Jon Artan, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, hemen gizon mordo bat uki berromentzen duten gaur, eta gizon bat etorri zizue. Hatze kilometro pila egiten ari zaren, eta gaur gehiago egingo ditugu elkarrekin. Alaxe da bai, gaur goben Euskal Telebistak Harri Herri programa estrenatuko baitu gabeko 10:00 aurrera Juanan Leborburu, Ane Murua Mendiaraz eta Iñaki Perurenak aurkeztuta, eta bertako talde guztien lau talde buruak, lau entrenatzaileak gaur hemen izango ditugu. Biba Luis Mari Telleria, Joseba Ostolaza, Izeta eta Zelai. Biba Harri Herri! Hemen likutzi ezen, ni esiriko nahi, hemen zuek horra. Ni zauzuk hemen jartzeko, besti hemen. Bueno, hau da kuadrilla. Bai. Hau da kuadrilla. Jon Artano, beste punta baino. Bai. Jon, zer egin zara, beldurtu pixka bat, edo? Ba, larri bilik. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik laukote. Luis Mari, gaur hasiko da, Harri Herri saioa, nun eta nola ikusiko duzu? Edo ikusiko duzu? Bai, ez da. Bai, no sé. Etxina, nago naiz, eta apal ondoren ikusiko du. Bai? Eta, zuek ere bai? Zuek ere ze plan daukazuen, nola ikusiko duzu, edo zein da asmoa? Etxien, espero, nahi niko ikusi. Bai. Uste honik? Urduri altzadete, Ez da bate. Ez? Lasai, ez da? Ez. Bueno, aizue, etxekoek jakin dezaten saiatuko gara pixo bat azaltzen zein den programaren dinamika, Harri Herri saioa, Harri Jasotzaileekin egindako saioa da. Alde batetik dauzkagu, 16 gizonezko, lau taldetan banatuta. Beste alde batetik, 12 emakumezko, beste lau taldetan banatuta. Zuek zarete bakoitzak bi talde izango dituzue. Horrelako saio batek zer ekarriko dio, zer emango dio Harri Jasotzailetzari? Hau gauza berria da, ez da? Bueno, oain arte ikusiztan formato bada. Eta espero, jendiak gustatzia. Eta jende gehiago animatzen da. Joseba, herri kirolak ikuskizunetik ere izan dezakela erakutsiko du programak? Bai, politia da, formato berezi bat eman dile. Nik uste oso politia ezten gaula. Mezigurola pena ikustia. Behar bada azken aldian Izeta ikuskizuna herri kirolekin ari da pixka bat ezkontzen, ez da pentatoloiak berak ere hartu du alako ikuskizun tankera bat, orain Harri Herri, hori ari da etortzen pixkanaka? Bai, gaztegen dia asko ari da moitzen. Leno, ibale gure kirolea etortzen jendia, bazarrik gua, zain nuke, beste mundu batetik, eta oain ikusteana da, bainezka eta mutil, hor crossfitetik eta hortik alturofiletik eta asko dira animatzen bai. Zelai, ikusten dugun bezala irudietan aurkezpena Harri Jasotzearentzat edo harriarentzat leku oso garrantzitsu batean egin zenuten Peru harri, mira, elurta guzti gainera irudi zoragarria dira, Oso politek egune aproposa atea zan, neu horretxe motean, eta dana zuri-zuri, eta gero paraki bera eta bera montatu dinaki bera montatu dugu modun ikusite, oso ikusgarretxe da, bai. Bai, gogoratuko dugu aurkezleak Iñaki Perurena bera, Juanan Legorburu barkatu, eta Ane Murua Mendiaraz izango direla. Beraz, bereek aurkeztu egingo dute saioa, eta zuek zuen taldeak gidatu ez da. Haze, lanak hartu dituzuen ez da? Bueno, oituta goz pixkat. Bai, oituta ez da bete? Eskolan, nik uste bakotxak badakigule kitxuera zelan erun jenti handabilena, eta, pixkat moldatuen bihar. Lehenako gure lehengo entrenamentu da aldatu da, Jose Ramon eta esan da modun, oin crossfitetik eta alterofiliatik, beste kirol batzutatik, kanpotarrape batoz, Madrildik, Arebalotik, Salamankatik eta hor badago jente bat fitxitata dukena hemen. Eta nik uste laburra hau da, lehen herri kirola beti izatezen luzi hau eta igul behar badak gaur egun hori baleo, azpergarri izango litzake. Baina hori zelan da minutu, 2 minutu bat, 3 minutu, askoz bizitxegu da erakargarri xegu. Honik, guk odoli daro egin, oinake, pertsu zale batek arratzalde ursi pertsu entzuten noten da modun, garri jartzen behir oinake egun osue, baina hori kontu, Luis Mari, crossfita ere aipatu duzue dagoeneko, zuek horrelako hori zuen garaian etzen duten? Etzen duten, egin crossfitik eta horrela? Ez, garaian etzen, garaian, gu lehengotatik hartu genuen zabat mendira, ni bintzat, mendira eguten izan, eta gero hastien bitan harriakin, gero gimnasia etxenun, baina ez aldatu inda gauza.
aldatin da. Eta, bai, aldatu da, adibidez, aipatu duena zelaik, ez da, kirolari berriak, asko ari dira gerturatzen, crossfitaren mundutik. Zer daukate kirolari horiek? Prestatuagoak daude kirolari horiek? Joseba? Bueno, lehen zela izan du bezala ez, lehen basarri iretikan etortze zen jende kurtitua, oin berriz gimnasiotatik eta crossfit mundu hortatik etortze zaigo. Azkeneko bolara, azkeneko urtetan behintzat mutil da, zorreto da neskak. Ba, irudiak ikusiko ditugu, gehiago uler dezagun zer den gaur iluntzean izango dugun ikuskizuna, Euskal Telebistan gaueko 10:00 estrenatuko da Harri Herri saioa, hau da Euskal Telebistak prestatu duen bideoa, begira. 28 kirolari, emakume eta gizon, 8 talde, denbora aurkari, inoiz ikusi gabeko leia. Harri Herri, gaur gauean estreinaldia ETV baten. Bueno, hortxe, ikusi ditugu. Ikuskizun politia, eta hemen zagoete lau talde buruak, okerrez pago talde buru bakoitzak bi talde gidatuko dituzu, ez da bat neskena eta bestea mutilena. Nola aukeratu dituzue harri jasotzaileak edo? Nola izan da aukeraketa hori zelai? Bueno, aurrenengo ateratzen da txapelketan, hazin doinakin. Bestelan, oso zaila izango litzake, edo hau errez irabazitea dago, izango onduke, ez da? Orduan inda, bat onona eta besti ezainuna, parekatu, eta horrek egin inolako trikimaneje bat, eta nik uste nahiko ondo gehatu dira bikotiek. Laukotiek eta nesken kasun, nesken bardin, bai. Izeta, gustora zure taldearekin? Bai. Bai? Oso guztu pasan nun. Bai? Bai. Jende ona, koxia den eta lan kruizu hain zuen, proia. Eta bada hola beste talderen batean lapurtuko zenuken harri jasotzailerik zure talderako? Hombre, beti izatea, ez? Aukera utziko gara izan, hona gartu gure joan. Azkenean, horre zelek izan duen bezala, laukote bat intzara mutilagin eta hirukote bat neskagin. Eta, aurkeztu ginean, nik guztu atu nintzen ere ekipuakin, bai neskata mutil da oso guztua. Lan ona indu eta oso guztu pasat. Eta taldeburu bezala, Joseba, zuek erabaki duzu adibidez, ze harri mota jaso behar duen bakoitza, zenbateraino sartu zarete zuek horretan? Ez, guri hau, proposamen hau intziuten, ja desente kozina uta zegoen. Landuta zegoen. Bai, landuta zegoen, bai ze harri ibili, ze lanin, ze nazketak, kirolarin nazketak zea talde bakoitzean, da guri hau preseratu zionean, ikusi genuen ondo indaziola, oso ondo indaziola. Ondo pentsatuta zegoen, ez da? Eta aurrea. Ondia gora berako batzuk egon dia, lesillo batzuk eta lako ezbehar batzuk gora beran egon dia ikusiko zue. Bai, ez dugu dena aurreratuko. Pixkat, bai. Bueno, programaren dinamika bai, hori saiatuko gara azaltzen eta horretarako ere bideo bat daukago, begira. Gizonezkoak lauko lau taldetan banatu ditugu, emakumezkoak 3ko lau taldetan. Mutilek 10 minutuko tarte bakarra izango duten lau harrirentzat, harri jasotzaile bakoitza harri bakarrarekin arituko da. Neskek 6 minutu izango dituzte 3 harrirentzat. Jasoaldi bakoitza sarituko da segundo kopuru jakin batekin. Segundo guztiak batu eta bukaeran pilatutako denbora harri herri saiorako espresuki pilatu eta aurkitutako harri baldarrarekin jarduteko izango da. Hor nagusitzen diren bi taldeak sailkatuko dira finalerako. Bueno, badauka mamia. Eta harri baldar propio aurkitutako, hori nik genekin, hori izenik baldu edo esan aldeiteke zerbait, edo nondik ekarri duten edo... Oio, Zumaiako ondartzatik, itxosutik, duen. Bai? Kostata, Kostata. Ez que ez da, erreza, ze mutilek batzu di altu zamarrak, bestik motz zamarrak, eta aukeratu behar duzu pixkat, bixen guztu gu. Ezin duzu, harri luze bat ekarri, eta harri jartzaile moskote bat bizurreu. Eta alderantziz, motz bat ekartzen mozute, mutil altu bada, eta gordun, eukien duzen gaur eztabaidatxo batzuk, eta pakotxe bere terrenura ekarren egin duen, eta, baina, ondo. Iragarken denbora aurkari zioen, baina denbora eta taldeak aurkari, elkarren aurkari txuko dira. Claro, hombre, hor dago asuntu eta lehen esaten gaina, bakotxak eukeratzen zen balitzi bagonan akartu tekitxo,
Baina horrek ez duke grazirik, eta orduan, nik uste dut oso ondo parekeute dula dana, bai. Aizu, eta zuek talde buru bezala, Luis Mari, zuk adibidez zure taldekidei ze aholku eman diezu? Aholku, bagoitzak aldun ondona egin dezala, dagan guztia eman dezala, eta ez dugu jaskatzeik. Baiz, ez emat eta gehiago jaso, orduan eta denbora gehiago alde, ezta? Hori ba. Ez du, beste aholkuik emateik. Joseba, hau grabatzen hasi zinetenean eta ja behin antze dutenean, ez altzen duten pentsatu momenturen batean nun sartu gara? Ze hau oso berria da zuentzat? Bai ez, batzutan bai ez. Pentsatu genuen hori nun sartu geha, zertan sartu geha, baina ondo juntzan, guztua. Lan pixkat eman zuen harria bilatzen da, horre, hemen, lau zarra egun ginen, harria ateatzea eta iztilo bixat hili genuen, baina ondo. Eta zuk ze aholku eman zenien zure taldekideiz eta zer esan zenien? Ni betikua, zan egin. Tope emertzala eta idazin beken dula. Ez zetela, bale, jo... Hor dago besterik. Besterik. Bagoitzak tope eman, eta entrenamentuk ikiari gorrak irainazi nizken, eta gaina batzuk poiti intzien azkeneago. Gehiak entrenatua ere bai, baina, bueno, nire betiko helburua da idaztea gotia, ekipuakin. Eta, bueno, hortzan zaiatu naiz eta hola xindel bana. Zelai, bagoitzak bere metodoa dauka, ez da? Zein da zurea? Niri, txanda laburre die, eta mutilei burun sartu erazi, ez dukala bako sufrimentu, munduko sufrimentu egin biderrik, eta orduan deuken dana, laburri nimon imidabela, eta geroko horretze iztabuela. Eta zenbat eta gero segundu gehiago sumatu, gero arribaldarrerako, arribaldarrera junbida benak, pentsatzeko arekin be. Zuko bioz altozunik eixen, segundu batzuk irebazteko, gero arribaldarrera doinak, eukide eixen denpori aldanik eta beste mentajak eixen edatzeko. Eta hori, saiatzeko, beste izan da moduen. Bai, Luis Mari, zure taldean, zein dauzkazuzuk? Aimar Irigoyen bai? Mutiletan Aimar, Odei, Irureta gehiena, nire semia, bainat, Teria eta Andoni. Hori zer da, Messi eta Mbappe taldean edukitzea bezala, edo? Bueno, ni guztu gatu nintzen, daukan ekipoki. Eta neskak berriz, Lucia Orbe, Ainitze Zumeta eta Amalu Arbaldaiz. Bueno, zuk semea duzula esan duzu, taldean. Zelai zuk ere alaba duzu taldean, eta Joseba zuk ere bai, udane duzu zuk taldean alaba, eta zuk Karmele, zorrotzagoak izan zarete? Alabarekin? Ez, nire kasune, alabie neko joseli da, zandakue, jo esan dune beti, ez da, gogo jutea hoz lehen denpora luzerora, eta hori zan pixka disiplinak eixak izan. Gaur egon 3 minutu, 4 minutu, 2 minutu, eske, dana onbiozu. Eta horra doina badaki, eta nik uste dut ez da lauki olako bultzeka larri egin biherrik, zeure badakixe, hainbeste esfuerzu inda, telebistatik eta bar, botatzeko eta hau dana montatzeko eta bar, jentie gunda atopez, erdezan dana lo siguiente. Zu udanerekin zorrotzagoa izan zara? Keba, esan duna ez, lan motz bada, ideak dana eman berdula eta lagundu, fiskat eta aurrea. Bueno, harriai buruz hitz egingo dugu. Ze harri izango diren, banaka esango ditut, gizonezkoetan, hauek dira harriak 200 kiloko kuadroa, 137 kilo eta erdiko kubikoa, 125 kiloko kopa eta 100 kiloko bola. Eta emakumetan berriz, 88 kiloko kuadroa, 63 kiloko zilindro zarra eta 50 kiloko bola. Izeta, errexea da, harri jasotzaile bakoitzarentzat dagokion harria aukeratzea? Bai, nik uste bat ez. Horre harriak aukeratuta zien eta mutilak bai. Ekipon orduan bakoitzak ze harrikin ibili bertzune, hori niko errexukun da. Eta harrik, harrik gaur egun txapeketan da ibiltzean harri dia. Eta bai mutilan aldik eta bainezkan aldik, ez da izan harri txarrak. Harri honak izan dia. Harri honak izan dia. Neiko honak. Bai, beti izatea aldia bateli bestea, baina harri honak izan dia. Hemen kontua izango da, alik eta denbora gehien osatzea, ez da? Pilatzea, zema eta harri jasotze gehiago, alik eta denbora gehiago alde. Gero, denbora hori erabiliko da, harri baldar hori altxatzeko, ez da, Luis Mari? Bai. Bai.
lana zan, harri bagoitzakin zer lan etxezen, harri bagoitzak bere segundu zitun, eta segundu ikutezian pilatzen azkeneako harri baldarrako. Zeke, lau harrikin aldik eta lanik gehien nahin, segundu hoik batutzen juteko harri baldarrako. Eta asizarete pixka bat hitz egiten, harri baldarra ezin dugu erakutsi, gaur iluntzean. Ikusi izango dugu, ze horixe da ematen duen ez... Sekretua, ez da? Sekretua, altxorra, baina, Joseba, aipatu duzu dagoeneko pixka bat, laurak izan zinetela harri baldarraren bila, eta hor istilu batzuk izan zen dituztela zuen artean. Hori horrela da? Bueno, atzolde harba pasaren nun, ez? Baina izan zian istiluak hau harria jute zeanen moskortu itxezea, gizton harri pila daude. Orduan bat erabakin berdezu, lehen zelaik izan duna, ez motzekila, ez luzekila, zeinotean egokila, pixu txikillar ez genu nahi, ondikillar ez, eta hau xeharra, hua xeharra, atzalde harba pasaren nun. Beraz, programan harri baldarra hor ondo bastartua edo ondo gordeta egongo da, ezta? Eta ezin da ukitu ere ezin da egin, jaso baino lehen? Ez eta? Momentu... Edo zelai berdin da. Bai, momentu txiki baten azteako, han minutu erdi bat, o minutu bat, ikutu eta bizka bai, baina momentu arte ez duen inok ikusi, eta probatzek ez, eta orduan, dalien esan dauna, harri gateatzea gara jan, ne kasuen nik ekipon banak izen, zeken denakan, eta behitzezu bizka zure alder dira ez. Ne garbinakan, harri bat arrakin zeinatea bertzun nire ekipuan. Eta hor, adibidez, honek aukerasun harri bat, oztu batzak eta nire nintzen konforme, honek behalde aukerasun, eta hor pixka da euki genuen, baina ez. Nik uste neko azkenean neko harri gona ziela eta bai. Zelai, zuk aukera izan ezkero parte hartuko zenuken? Lehiaketa honetan? Sasoi baten? Bai, aukera izan ezkero? Buah. Bai? Bolao. Bai. Zer denek egiten duzu baiatz buruaz? Bai. Bai. Polita izango zen, Oso horrela, bai. Gero, galdetu zuelen, zelan aukeratu zeinik zehar irun. Mutilek, batzu dugu doi bat, harri ondutzen dabitzena, harri ondutxak injunbi da bena, hori badak isi eurek. Harri txikixen dabilenak, badaki harri txikixak egin aritu behar da bena. Gero batzu badagoz, adibidez, odei, iztera Jose Ramonen semian kasuen, kubikoak egin artista badana. Orduan, harri kubiko jarri behar duzu. Espezialistak dira, hori da, orduan, ja markaute dago. Zuke mutil bat badakizun nundik kojoekin daben, bestiakin zeinekin dabilen ondo, orduan, errez-erreza da. Zu honekin. Eta harri horrekin, venga. Hor kontua izango da gero, bakoitzari zenbat denbora utzi, ezta? Edo zenbat denbora eman daukazun denbora hartatik. Hori da. Ze gero hor segundu doi esumatzen, biderkatzen, da orduan zuke kalkulu gibiozu, ondixak inamenen denbora pasamene, egultzatzuk emeni, txikixei mumitzezu, orduan zeuk hori, estrategia hori, zeuk erabili behar duzu pixkat. Bueno, Jon Artano, orain geltokiak egingo ditugu, eta hemen ditugu lau gonbidatu, lau bidaiari, lau geltoki euskotrene baino lan gehiago ingarruzo, Jon? Bai, lau geltoki, eta generalean hori 3 geltoki izaten dira gonbidatuko, baina gaur lau, orduan bakoitzak bat, eta horrek emango digu aukera, gonbidatu bakoitzaren azalean pixka da aztarka egiteko barruan zer dagoen ikusteko, Jose Ramon, eurekin hasiko gaituk, eskatutakoan leku bat aukeratzeko ikizuen bat ere zalantzarik egin. Ez, netzeko ez, nik ordu asko pasatako toki bat, eta gondi pasatzen jutena. Eta zein da toki hori? Bueno, nire basarria izetan do nire betiko tokia entrenatzekoa, nire oantxea zenintzen entrenatzen, oantxean segitzen baita eskolakin, eta harri lekua osateana, beti antxe. Nire momentu onenak antxe bizitzen duzkit, oaine bai, da agobia dutan honen eta gaizki pasatzen naizenen junda harriak gainean esei, eta pentsamentuk eta niretzako tokik beti-betiko kekuan toki bat. Bai, harriak gainean eseri eta... Bai. Meditazio tipora? Bai, pentsatzen da behitu eta negarri honek inala junituan, da honek junituan, da bestia junituan, da hola gauza pentsatu eta relakatzeko toki bat. Eta ingurukoek bazekitek, ara joatea izenean bakarrik egotera, bakean utzi behar rautela? Bai, normalian bai. Normalian bai. Baina zuena ez du gainera harriarekin entrenatzeko bakarrik, jaiotetxe ere bai eta sagarrotegi ere baudu. Oidek, bai, azkenian netzako izan dut dana, bertan jaio nioan, eta, bueno, atxazan egin da bertan azenituen hartia jaso zen daute bestia, anaizarren egin daula, eta nire semiakin da, anaiakin da, danakin hortxe bizi jaiota dana, eta bai entrenatzeko, eta guain eskola dagatenan hortxe,
kirolde gine bazakat beste eskola bat, baina ordu ginen aizetan pasaz txikit eta niretzako hori kutxuna. Joseba, euri ere galdetu diegu, eta ire erantzuna oso diferentea. Emateik alkarrekin itzein dula, ez? Ni neuke hori jotik antxe kilometro batea zakat lokala, eskola antxe zakat, Santillo usuan, eta beti hotek zegiteko, harrimat arreglau, beti hotek zegiteko, eta aretxe junda, iguale denboa hil horiek, antxe pasatetxu guztua. Jose Ramone bezala, harrian esegita pentsatzen da bai? Bai, pentsatzen oso zertan, bai. Harria junda lasai. Zenbat harri da zuak hor? Hori ire probalekua, entrenatzeko lekua hori du. Zenbat harri daude hor? Mordoska bat, ez? Aitanak ebai mordo bat, neriak ebai, eta gehosti ikarritakoak, eta bai, mordo bat. Etzegit, danea ibiliko txuke, hogei bat, neskata mutil, hogei bat lagun urrian ibiliko txuk momentu. Eta inor sartuta zerbait eraman bildurrek eta eukitalde zuen? Ez, dekorrik aztengo, hortik aztengo piezakin. Indartxo beharko luke, ez da? Erki, euri ere galdetu diagu, eta eukere ez duk zalantza hundirik egin? Ez, nire kasuen ninok zelai bazerrexen jaixotako azkena. Nire jitebe, nire gomutan zelai zaharra zate dutzen, nire jai patxi zelai, niri zelai, behin eskola juten nienin, Euskal Herrien eukiko hori ezaera bat, nun jaiotako, hango bazerrexen izena ipintzita. Ni txikitetia zelai jarri justen, da... Nun dago zuen bazerria? Mailabin. Mailabin ze hau zotan? Mailabin, goite hauzue, poliono, berez, maundizan barra, poliono goitondo zaten dana handik tragagure biti arte hortan, lehenko bazerrexe, eta oine landetxe bat dukaune, eta gero, nire zelai, nire nahi oskoan ibilizuen pixka, eta nire zelai bigarna gero, alabie, semie, hilo bat, anok zelai, nire lanaiteko leku arrexeak ine lanaiteko bat, arrexe lan zen, eta bar, eta arepe pabaio hori zelai, dana zelai, zelai, nire gantxe, beti gustoren, ibilinok harri, eta eskarrak onbiar gure harri jartze honi, mundu pixkate zeutu duleko, bier beste kirol bat apartau izen bagen du, nire egin bider lehen igula telebista Madrid da konbidatzen inusen nien, segetik harri jartzi, barri jartzi, odolin daro ibuleko, euskal kirol lako, euskaldune gari lako, eta euki buleko eukere ondia beste kirol batzuk egiteko, baina geuke euri euki hemen, eta zergatik ni beste kirol bat eukeratu biote neuk euki hemen guta. Eta ni dana mogustek harri jartziek, eta... Harria eta etxea biek, bai. Zetana bertan indotelako, bai. Eu bakandu ez pixkat, laukotetik, ik ere etxea ez duk saltzeko egiko, baina ik beste... Ni, zagonak espize rarona ustetan, gaintziguak harritokik eta etxea ugeatu jak, nik etxea etzakat. Saltzeko, botatzeko baino. Baina ik beste leku bat aukeratu duk, Euskal Herriko punta batekoa. Bai. Belaua gainean dagoen Juan Pito Benta. Hoixe, gozien, bai. Zergatik Juan Pito Benta? Leku ikusten ari gara. Gustoko tokik egit oso. Urtian alditenian, ola libreitenian jaitan da, asko da, denak. Bai? Mokautxo egitea edo? Bai. Nire mendin ani haua ilo, eta gero handik bueltakoan hortxe azkaldu, antxe egon. Ze eskatu behar da ara junezkeo? Bera, area junezkeo, ni arroz para pereitu horreizpin jantare, ni han jatikin bagarrike, nire gustora. Erki lakote, eharrak, zuek aukeratutako geltokileak eta estimauta. Eskerrik asko, Jon Artan oso politak, benetan argazki politak ikusi ditugunak, eta politak izango dira gaur gaueko irudiak zuek talde buruak edo entrenatzaileak zarete horrek esan nahi du, harri jasotzaileak zuen aginduetara izan dituzuela, nola moldatu ote zarete edo berei galdetuko diegu, ea zer esaten duten bereiek. Lier Niosa eta Nerea Arruti, arratsaldeon! Arratsaldeon! Bueno, bikote, aizuek, konta iguzue, harri saioan parte hartzea, zer moduzko esperientzia izan da zuentzat? Gila esan azkenen olako esperientzi, porque nire kasun enator harri jasotzeko mundu hortatikan, eta esperientzia oso politia egia esan. Bai, niretzate oso polita izan da, azkenean bizibilitatea emate zaio kirol txikionei, eta oso polita. Ja ikusteko guakin. Zein izan dira zuen kapitainak?
Jose Ramon, Neria. Eta Neria Zelai. Eta zer moduz, esate baterako Liernizu Zelaiekin? Ni oso guztua, azkenean esperientzi berri bat izan da, ze beti Jose Ramoneren entrenadoreakin izan dut hori erakustaldiak, txapelketak, eta zira batean rarua intzitzaiten, nik uste dut behaire bai igual, ze etzin ezagutzen plazan nola nintzen, baina egia esan da esperientzia oso polita izan da. Eta Nerea, zu zer moduz, Jose Ramon izetarekin? Ba, oso ondo, azkenen minutuko gauza bat zan, da behak emantzizkian tips batzuk hasi baino lehen, da oso gustua behaiekin bai. Gogorra alda, Jose Ramon, Nerea? Bueno, ez dakit gauzak ondo... Ez energia. Azkenen gauzak iten baldin baituzu eta beha normal da, bai. Gorra, izan behar den gorra, ez? Eta zurea, Lierni, zer moduzkoa tokatu da? Ni egia izan da nire entrenadoreakin konparauta, ez da bat gogorra. Ez da gogorra. Bueno, eta beste biak hemen ditugu, Telleri eta Ostolaza, hazen lau kapitain izan dituzuenak, ez da? Bai, gozat izan da, egia izan da. Bai, holako lau harri jasotzaile eukitzia kapitain bezala, placer bat izan da. Aizu, eta gogorra izan alda esperientzia, Nerea? Netzako bai, azkenen, esan daten bezala, enatorre harri jasotzen mondutikan, da ordune, plazan harri jaltzatzea, beste tentsio banekan, ez? Baina, esan daten bezala oso gustua. Lierni, bada beste diferentzia bat ere, txapelketetan banaka aritzen zarete, kasu honetan taldeka oso ezberdina izan da? Bai, niretzat, bai. Ni azkenean, pixkatu ditutan hori bai crossfiten taldezka txapelketak itia. Orduan, harri jasotzean niretzat bakarka beti izan da gogorra, eta egia izan da asko gustatu zait harri jasotzean hori taldeka inalizatia, ze komodu bezala sentitzen da ez, eta bestian apoioare bai dakazu, eta dezu bakarrik plazan, ekipo bat dakazu, orduan, bai, niretzat polita izan da. Zelai, gaurun plazan emakumeen presentzia gero eta hundiagoa da, hori aldarrikatzen den gauza bada, ez da? Bai, gurine alabi bati bat buru belarri hor dabil, berak esan da oin beste igezko Donostiko aste nauziko txapelketan be, 12 neska junzien, eta Zarauzko Jose Ramonek antolatzen duen txapelketan neska mordu, eta guk mailain antolatzen duen lekune bai, eta oin hemen beste 12 neska ikustie, eta betiku da, honek 12 xok, ekarreko ditu beste 12. Da hori kasi seguru, crossfiten dabilen mundu, dabilen jentie eta abar inguruen ikusten. Ego bati pasatzen dena da, zuk ikusten baduzu, zeuk begiz jantako bat, kirola praktikatzen, esaten duzu, koño, hori bada belintzaitik ez. Hori lehenko pausu imotia gatsa. Hori erakustalizta lehena gubiltze ginen esatu eskun bat, ekarri harri txiki bat, jenti probatzeko. Erute gendun de, danak atzeraka eta eskutik eldute aurrera. Eta behin baten batek urtetzen beban, da eurek lagunek atzien ikusten beban, ni hori unio geixanoko eta hori juntuko eta horrek jaso izok, ordunean animatzen zen bestie. Baina lehenko pausu motie, hori da gatsa. Eta nik uste otoin, hainbeste neska ikusite, plazan, eta gero, ni beti izan dut, harri jarrotzi duke abaniko handi bat. Harri jarrotzi ez da 200 kilo garri jarrotzi, Jaso aldozu harri kubiko bat, bola bat, zilindro bat, erretangular bat, txikixe askotan, ahondixe ekitxikien, duguzu abaniko handi bat. Eta moldatu altzera, zeuek egok izin dozun harrire. Eta nik uste dut hori oso positiboa da. Lierni, ari zaretela zuek ere zuen lekua egiten plazetan, ez da? Bai, hori emateu. Eta gaur gauean zer, saioa ikusiko alduzu edo norekin nola izango da plana? Bai, no? Ikusi behar dut. Bai, nik uste polita izango, bizitzia polita izan zen, da ikustean ikusteet igual politota nahi zotia dakala, bai. Aber nola ikustean. Nerea, jarri guzu amua. Ikusiko du, generalian nire... Zer? Bota diguzu amua, Nerea, zergatik ikusi behar dugu gaur saioa? Azkenien ikuste beste saio mota bat ezberdina dela eta ikusiko jendia gustatuko zaio eta saltsa daula, polita dela.
Nerea eta Lierni eskerrik asko sorpresa honetan parte hartzeagatik, gaur gauean gozatu, zuen buruak ikusten, hori ere esperientzia politia izango da. Besarkada baden hori eta zorte hon saio berri honekin. Eskerrik asko. Ongizan. Eta beste harri jasotzaile bat ekarri behar dugu orain gurera harri jasotzaile bat edo jauzi nahi kontura izaskon Moiano. Bai, leku pixka bat egingo diogu, Jon, zure ondo nortxe, bai. Nortxe, hau bai izaskun. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Ongi etorri izaskun. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Bai. Aste honetan bereziki gustora. Bai, zergatik? Begira, astero erreportaje bat grabatzen dut, gure gonbidatuarekin zerikusia duena, kasu honetan gure gonbidatuekin zerikusia duena, eta zertan uste duzu aritu naizela? Harriarekin arituko zinen, ez da? Pentsatzen du. Bai, ondo zoazte. Ondo zoazte. Oraingo honetan, erreportajea bitzatitan banatu dut, eta lehenengo zatean lehitzan izan naiz, ze harriak ongi jasotzeko, ariak behar dira, beraz Maite Berunak sekulako txalekoa egin dit, mitik musan dira berarentzat. Eta ondoren, gure laukote honen eskola batean izan naiz, eta goi mailako harri jasotzaile batek nola egin behar dudan kontatu dit, eta zer uste duzu, gai izan naizela edo naizela gai izan? Bueno, hori pixuaren arabera izango da noski ez? Ni zalantzan jartzen dut. Bueno, lehen zelaik esan du abaniko handi dela, jartzailetza beraz, itaskunentzat ere egongo da zerbait, ez? Egongo da tokia, bai. Bueno, nik erakutsiko dizuet, eta gero aterako ditugu kontuak, ados? Osongi, bai. Osondo, ona hemen aste honetako erreportajea, jeusi nahi konture. Maite, egunon. Hasi behar naiz, harriak jasotzen. Harriak jasotzeko hariak behar dira. Ze azkenen txalekoak edo harri jasotzeko ekipamentuak noski babesa ematen do, harri eusten launtzen do, eta azken finen indarraren erabilpen efizientego bat emango liguke txaleko egoki bat itek. Pertsonalizatu gizate izaskun. Aurrenekoa lepoa izango litzeke. Lepo zula oso garrantzitsue delako, kontornoa, besoa gora, eta hementxe baino galdeketa bat egin barra dizot izaskun. Bota, lehenango aldia izango da galderak nik ez dituana egiten, baina... Hoxe, Zer jasotzen dozu harri, eskuinera edo ezkerrera? Eta hori nola jakin dezaket? Hori probatu inbarra dozu. Dira, ezkerrea dozu. Hori importantea da, ze babes gehigarri gehio jarriko dizugu jasotzen dozun sorbaldan. Urrengo galdera izango litzateke, ze harri mota jaso behar dozu? Errezena, Maite. Errezena, zein errezena. Gutxien duena. Hasi berri izatean ari egiten dioatena da txaleko hibrido bat. Bueno, ordu ningo duna da, enkajatuko lizuken bat probatu hasiko dizot. Zuria? Bai, zoragarrie da. Txaleko hau, nahiko fine da, eta kremailera dauke. Dotorez zaude izaskun. Superpolita da. Maite, harririk ez dakit jasoko dudan, baina kalerako behintzat asko gustatzen zait. Baina, bueno, txalekoan garrantzia funtzionala izatea da, eta gainea politxe balin bada, plazara ateatzea, dotore ateatzea beti garrantzitsua da. Tik, lehenengo pausua, eman da. Arratsaldeon, Lur. Arratsaldeon. Entrenatzen harrapatu zaitut. Bai, bete-beten. Bueno, gaurkoan tokatu zait, harriak jasotzeaz saiatzea, behintzat. Vale. Egarri dut txalekoa, zein da aurreko pausua. Jaztia, así que venga, hartu txalekoa. Bizkat azalduko izut nola altxatzean kubikoan, biren boatan altxatzea, eta teknikoki esatea zailena dela, baina behin hartzi jozunean, nik uste oso divertigarria dela eta oso polita dela altxatzeko. Elbiez rodilla aurrean eta gainetzuak aztien jarrita, honi altxa, bale? Bizkat, buelta ematen jozu, eskuk aldatzea lekuz, tira, bai gerriakin eta bai eskukin gora, bere denboak berditu eta bere teknika prezisua berdu erreixo jotzeko. Hartu nahizenan ikusi zaitut erretxinarekin, zertarako balio du? Ba, erretxina ez irrizatzeko, bai eskutan emate deu eta baita ere txalekuan. Asko laguntzeu, bai, harri guztietan. Bola da, harri bakarra nun kola erabiltze deun. Kola emate deu, modu batea, nun eskukin gero banatzen bolatikan, eskuk azpin sartzen dira, eta hau egre bai apoiatu iten dira, zutzen jotzeko. Belaun gainean etortzea, eta honekin eman fuerte, eta ja nola bola erreixo jotzean, bakarrik jotzen, ja bakarrik berdezu, tak nivelatu, eta listo.
Zutzako harri hau prestatu dugu, bat kopa nahiko erresa delako bueltan altxatzeko. Pixu-pixkat euki behar du, 30 kilo da, ezta? Orduan ba, honetatik hastea ondo. Bale, zer da egin behar duana, zehazki? Makurtu eta pixkat kopa aurrezio gota. Eta orduan, apoiatu horrezu, alde hau, hemen gainean. Gorputza apoia hau, harrian gainean, eta inberdezu, bai gerriakin da, bai bezuakin, gora bota, harria. Perfecto? Ai, eske momentu repeldurra ematen du. Bai, botatzen eta zurtutea, baina ez elegantzekin indu gora, iepa. Bueno, ja bat egin dugu eta grabatuta dago, Eta oso ondo indu baina, aprobado. Mira, betela, oida, segi atzian euki, kolpian, venga, gora bain, punto, oida nivelatzea, perfecto. ¿Está? Ya está. Lehenengo aldia izateko? Ondo. Baina atzea dexente botatzea, osak, importantenetakoa da. Bai, Beraz, bueno, agian hemen badaukandik doai txiki bat oraintxe eskurtu dara. Igual, etorkizuna handiak, azuzuke bale. Hemetik plazara. Bai, ya está. Osea, ja, hemendikan kiloak gora, hau errexekin moitzen dut. Izasku! Hau bete hortz guztiok, Hau bete hortz! Ondo, aizu, izeta hartuko altzen nuke urrengo edizioan, Moiano zure taldean. 13. Hartu leke, Ojo, Ikasiko luke ez da? Ba, ikasiko luke. Hobekuntzarako margena badauka. Ba, margena badauka. Oso ongi, Izasku. Gustatu zait, Oso ongi. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko zuei. Oso ondo. Eta gogoratuko dugu gaur gauean amarterrietan harri saioa, hemen dauzkagun 4 artista handi hauek euren taldeekin ikusiko ditugula. Oso politia izango dela, plazara handi bat izan da zuek hemen izatea. Eskerrik asko Zelaiz eta Ostolaz eta Telleria. Ondo pasa, gaur gaudoko ikusten. Eskerrik asko. Hoize bera. Eskerrik asko, Jon Aitezkun. Haupa, Ondo segi. Ikusi alduzu. Oso ondo, Aitezkun oso ondo. Kantatu ondo egiten du, harria jaso ere, bai, denetarako. Eta begira! Iepa, hau da, eguraldia, hau. Ordu aldaketa? Ze giro ona, arruazu aldean, nolan zematen den, Gainera gaur gaztaren eguna, Ariz Gamboa, arratsaldeon. Kote! Bai, arratsaldeon ikusentzule guzti hoi ere, eta ikusten duzu ze bizipoza dagoen ja, udaberria iritsi zaigu, bereak ematen dizkigu, eta guk baliatzen ditugu dagoeneko, hauek hemen aurten jaiotzen ikusi dituzuen bildotxak ditugu, eta lehen bizikoz muturkeatzen hasi dira aurtengo belar printza berriak, ikusten duzu, ara, Itxilor eta guzti nola dagoen ja larrea sortzen. Eze polita, ze irudi politak. Horrek esan nahi du, ordu aldaketa, ara zorionekoak, horrek esan nahi du aurrerantzan horrelako paraje eta irudi zoragarriak ekarriko dizkigula Aritzek leio honetara. Eta gaur gainera gaztaren nazioarteko eguna, baina zuen etxean egunero da, ez da, Aritz, gaztaren eguna. Gure etxean egunero da, eta nazioarteko eguna izaki ere gu nazioartera egingo dugu. Bai, Euskal Herritarrok badakizue, hartzai bezala, nazioartean ere gure lanak egina garela, eta zeregin horietarako ezinbestekoa izan zen tresna bat erakutsiko digu Laura Igantzik. Bera, lesakarra da, Euskal Herritarra da, baino Estatu Batuetan jaioa, hartzai familia batetik jaioa, eta, hango gora berez hitz egiten ariko zaigu gaurkoan. Jakin nahi duzu ezertaz? Ikusi, ez galdu. Laura Igantzi naiz, Ameriketan sortutako lesakarra, Euskal Hartzaiak Ameriketan elkartearen lehendakaria, eta gaur Elgorrin gaude Malerrekatik Ameriketara joandako hartzainen museoan. Eta ikusiko duguna, bertan erabiltzen zuten karrokanpoa. Laura, karrokanpoa hitz egiten dugunean hartzainen bizitoki txiki batetaz. Ari gara, ze hartzaintza eredua eta ze sistemari erantzuten zion karrokanpoak. Karrokanpoa erabiltzen zuten batez ere sierran egoiten zirenean, ze sierran karpa batekin egoiten ziren, eta ja beti gotortzen zirenean, ze karrokanpoak ere mugitu beharra izaten ziren. Eta hauek izaten zen beraien 5 izarretako hotela. Orduan, esan dezakegu karrokanpoa zela baldintza hoberenak eskaintzen zituen txabolatxoa? Bai, ze sierran eta mendian eta zeudenean karpa hutsa batekin egoiten ziren, eta hemen behinpina bazuten bere kalefazioa, arriskutik kanpo, eta beraientzat agitzerosoa zen karrokanpo bat edukitzea. Zenbaitetan bakarrik, suerte pixko batekin bina, hartzain,
eta ardiak mugitu ala, beraiek ere mugitu barri zaiten ziren, bazka berriaren bila edo uraren bila, eta estado bakotxak izaiten zuen beraien karrokanpo mota desberdintxoak, eta pixkoat beraien guraldiera ere egokituk. Adibidez, hemen elgorrin daukaguna, hau gehien bat Guaiomin aldean erabiltzen zen, estuagoa da, azpian miarragoan elurra hondizta egoiten zelakoz, eta hauek lona zuten. Gero aldatu omen zuten, ze txinpartakin eta erre egiten omen zen. Baina Kalifornia aldean eta bertze karrokanpo handigu bat izaten zuten, kalifazio propanorekin, hauek hori ez zuten. Han ere lehen txapakin, eta sekulako berua izaten omen zuten, eta ondarrean ere egurrara aldatu ziren. Baina, bueno, beraien zat, beraien txoko bat, ziurtasun puntu bat emaiten ziena. Laura, eraman gaitzazu, pausoz pauso, kanpoa eta barrua ezagutzera, karrokanpoa ezagutzera. Sartu baino lehen, hor edukitzen zuten beraien ura, galoiak, beraien erabiltzen zuten arropak, gantxoa, ardiak hartzeko, eta erabiltzen zituzten gauzak. Eta ja behin barruan sartuta, beraien guatzia, oea, maila bat eta tximenia suak inbisteko eta batez ere gabetan zenbait estadutan hotzaz ez hiltzeko. Ze sekulako hotza bat ziren estaduk -30 gradotan eta goiten ziren arratsetan. Orduan funtsezkoa zen beraiek zerbait berotzeko edukitzea. Gurpilak, ze karrokanpoiek mugitu barri zaiten ziren, hasieran manduekin eta eta gero azkeneko urteetan traktorrakin eta mugitzen ziren. Baina horregatik, horiek toki zabalagotan eta erabiltzen ziren, baina adibidez sierratara eta menditara ezin zuten eraman. Orduan, eramaten zuten manduekin, karpak, azkenean bizi ateratzeko gauza beretsuak, baina hemen bertze modu batean. Eta gaur? Ameriketara joango bagina Euskal Artzaiak karrokanpoan topatuko genituzke edo karrokanpoa hartzaiekin? Euskal Artzainak ez, patroiaren bat adibidez bai, baina karrokanpoa guai, oraindik badire, baina hor ere gauzak pixkoat normalizatu dire, badira legeak eta badituzte ere gure hartzaiak ez dituzten baldintza batzuk bete beharrak eta pixkoat hobetu dira, baina bai, karrokanpotan egoten dira, orainiken ere. Karrokanpoa izan zen gordelekua babesa Euskal Artzaiontzat Ameriketan. Euskal Herri txiki bat atzerriko lur arrotzetan. Eutsi herriari eta lotu lurrari. Aritz Gamboa, zu barruan egongo zara sartuko zinen noskita, ze sentitu zenuen artzain bezala karrokanpo baten barruan sartuta? Egia esan zirrara berezi bat, eta konturatu nintzen, txabolak hartzaiaren dako daukan garrantzia, ez? Egia esan, Euskal Herriko mendietan dauzkagun txabolak ez dira hori alderatuta hain ezberdin zenbait lekutan. Nik uste tamaina horretako txabola asko dagoela Euskal Herrian eta bertan egondako hartzai asko oraindik bizirik ditugula inguruan. Eta oraindik badaudela hartzaiak gure Euskal Herriko mendietan halako txabolak pixkat hobeak baliatzen dituztenak, ez? Babesa, ze importantea, ze garrantzitsua hartzaintza bezalako lanbide bat egiteko eta babes hori hain zuzen ere naturgune batean beharrezkoa da. Baliabideak behar izan dira, inguru horretan ardiak zaindu ahal izateko eta inguru hori ardiez zaintzearen poderioz inguruko ekosistema guztia nola zaindu eta elikatu dugun. Oraindik gaur egun Ameriketako karrokanpo horiek ikusten ditugun bezala, Euskal Herrian gure mendi eta goiko mendietan badaude oraindik txabolak gure paisaia zaintzen dituzten hartzaiak babesten dituztenak. Aritz, eta zuk irudikatzen duzu zure burua garai haietan horrela joaten ziren bezala, nola kontatzen duten esate baterako hilabeteetan ez zutela inor ikusten, ez zutela inorrekin hitz egiten? Oso zaila egiten zait hori irudikatzea eta askotan erromantizatzera jotzen ditugu horrelako gauzak, baina oso gogorra izan zen, asko ez ziren bueltatu eta asko han
zoratuta, erotuta, bere buruaz beste egin izan zuten ere. Eta ez dut hori irudikatzen, nik uste ezingo nukeela. Eta espero dugu, atera bide hobeak ematea, ez? Jendeari horrelako ofizio batetaz bizi ahal izateko. Eta hala ere gauza bat esango dizuet, askok pentsatzen dugu Ameriketara hartzaintzara zijoazenak hartzaiak izaten zirela. Eta askok sekula hartzaintzan ibili gabeak izaten ziren, Ameriketara iritsi eta bertan hasten ziren lehenengoz hartzai bizimodua egiten, eta Euskal Herrian izaten zen hartzai bizimoduaren oso diferentea zen bizimodu bat zela ere, esan beharra dago, are gogorragoa. Aritz Gamboa, eskerrik asko berriz ere gurekin asteagatik, eta badakizu bihar ere gurekin duzula zita, Ongi bukatu gaurko eguna. Eta bihar itzuliko gara, bihar lehendabiziko orduan korapiloak atal bat izango dugu, eta bihar nortasun nahasmenduei buruz hitz egingo dugu. Hori biharko lehenbiziko orduan, eta bigarren orduan gonbidatu berezi bat Eider, abeslaria oraintxe bere bideari ekiten ari den honetan, bide berriari ekiten ari den honetan, disko berria ere bai, eta gauza asko, emozio asko, gauza asko gurekin partekatzeko, hori bihar izango da musika, zoragarriarekin hemen denok eguraldia izango dugu orain, bihar zirzartere bai, gauza asko bihar, Biba gu, eta biba zuek!